Jaiotza eta posta lehiaketa tradizio handiko lehiaketa bada, gure eskolan, eta gero herrira zabaltzen dugun lehiaketa bada. Eta urte askotan, gure neska-mutilak beraien familiekin parte hartu izan duten ekintza politia da. Aurten gainera era berezi batez, bizi dugun egoera dela eta ez genuen nahi Gabonetako kutsu hori galtzerik, eta horregatik, era berezi baten sustatu dugu, eta erantzuna oso handia izan da, oso politia izan da. Eta aukera daukagu Zelai Aristin Kulturetxean ikusteko jaiotzen lehiaketan 5. mailatik aurrera parte hartzen dute. 5. mailatik 4. DBH-era. Egia da jaso ditugun lanen gehiengo bat 5. eta 6. mailako neskamutilenak izan direla, eta orokorrean 30 lan baino gehiago jaso ditugu. Oso material kuriosoak erabili izan dituzte, oso material ezberdinak, hori ere baloratu egiten dugulako, neskamutilen kreatibitatea eta sormena sustatzen saiatzen gea, eta ikusi ditzakezue goxokik erabili dituztela, birziklapen elementuak erabili dituztela, arrautzak, liburu bat, irabazi duen jaiotzetako bat, liburu batetik hasten den jaiotza bada, eta horrela etxean zeuzkaten tramankulu eta gauza askokin egindako jaiotzak die. Nire ustez etxean asko disfrutatu dute egiten, jaiotzak egiten, gurasoekin, lagunekin, eta horren emaitza hemen ikusi dezakeguna da. Urtero bezala, epaiek eta oso zaila izan dute saridunak eta izendatzeaz eta lan bikainak izan ditugu, baina azkenean hori egindako lana, egindako esfortzu eta erabilitako materialak izan dira arrazoi saridunak izateko.